Aspaldiko. Espaldiko, bai. Zemuz, Ondo esamarko ju. mutil hau, iraitz ezker gain. Bai. Ibarrakoa, Tolosarra. bueno, Tolosarra, ez da ditzen bai Ibarrakoa? Ez, ez. Ez Tolosarra. Hoi bazpare ondo esamarko ditu. Ondo esamarko Zela diago. herriko kasarretu Ja. zizkiak eta. Eta mutil honek, publikoan zaudeten guztioi eta mailan zaudeten guztioi ere, bai. Mutil honek behin erabaki zuen, tira, 8 orduko lana bazuela, baina, keo. Bazuela familia bat, uste dut, neskalagun bat ere bazuela, den utzi eta bizitza berri hasi behar zuela. Hoi da. Da, alaxe, Alpetako herri bat ezautu nun eta hantxe herritaz enamoratuta gehiago nintzen. Eta han hasi izan nire evoluzio hau, ez? Herri hartan, Lagraf izeneko herri baten. Hoi da, bai. Hoi da, nire etxea, bai. Hori da zure etxea. Mendiko etxea, bai. Haide, dio. Hor gortu naiz ni. Hor gortu zara, baina Bai. den utzi zenuen eta barruan zenuen txirrinta zeneukalako, aldatu egin nahi zenuelako, edo toki zoragarri hori ezagutzen zenuelako eta horra jo nahi zenuelako. Bueno, izan zan nik neuken hor beti burun temporada bat iteko eskiatzeko lekun baten nunbaite eta kasualidadez aurreko urte baten oporreta joan ginen eta hau ezautu nun da esan nun bida, hause da, behin ingo balimat eta nire asmoa urte beteako zan, etzan beste gehiago, baino erabakik aldatu zitzizkiten. Eta oso herri horrek. gustora Bai. ibili zinen, alatera zitzaizun, Bai, eta ja erabaki nun bizi hortatik seitza bazeola eta nire Aha. ametsai heltzea azkenean. zure ametsari heltzea. Beraz, Bai. ametsa bat zenuen, Bai, bai, zeneukan bai. guztia utzi zenuen eta ametsari heldu zenio. Bai, Eta bai. ondo atera zaizu. Ametsa betetzen ari da. Bai, oangoz paso asko eman barrazket, baina guztoan joa, eta beti izate jo gora eta berak, bai, bera hondik, baina gora, eta bar da beti, eta... Eta orain mendiko gira izateko Bai. ikasketak egiten ari zara, Bai. bat eta beste, da. baina iraitz ezkergainek munduan galduta, mendian Bai, norbere buruan bila. Bai. Mendian galduta, norbere Bai. buruaren bila. baina hitzaldi bat ola pixka preparatuet horrexegatik, ez? Nire kaso behintzat, ni olako lekutan gustatzen zaiti biltzea, galduta eta nola atea behar dan pentsatuz, hor neoni bilatzen naizelako, ez? Hor ez du inporta zeintzean, zema diru daukezun, zer damakizun jantzita, hor atea inbarra dago eta hor zure senai seitzei duzu. Eta hemen Norvegiako irudia ikusten ari gara? Bai, eharra, hoire. Bai, hau lehenengo, bain dela urte batzuk nintzen, kapritxo leku ezautza eskiatzea beti bezala, eta aurten ja, gia bezala lana desente tokatu zait, eta gustoa lehenengo hau apirilen da. Eta lana lortu nun, justu bidaia patzeko, eta horrek gero ekarri ziten udaran eukitzea lan asko alpinismo Bai, kontutan. Alpekin enamoratu zinen, baina tira, zu nola oso fidelaretzaren, gero ja esan zenuen bat tira, Norvegia. Eta orain Norvegiakin enamoratuta, eta Norvegian etxe barnean ere ikusi ditugu irudi batzuk hor. Eskik arreglatuz eta hola. Ze arraio zabiltza hemen? Hemen, hau buruz bera jarrita. Hau afari bat eta geroko jolas bada, gu hola, telebizioek eta ez da bizaten hola pasatzen dugu ondo. Airean pasatzen duzu zuek ere. Aber zein urrutina. Eta zein da hemen zera, apustua? Hoi, dauke, ez dakit, ikusten dien anila batzuk, tetxu guzin zehar, eta hastegea lurretik, hankak ikutu gabe, tetxu guzie zeharkatu bazu etxe guzie. Ja. Eta dena die olako movimentuk, eta lurrekin ezin dezu hankak ikutu, eta dena eskukin. Oso denbora pasapolita ematen du, ez? Afal koste baterako, ez? Buruz bera jarri, eta, ez? Bai. Ja, batzuetan, zutik ibiltzeko problemak izate ditugu, batzuek zintzilika. Ja, eta furgoneta bat ere baduzu zuk oso politia, ez? Eta oso matia, eta zure bizitokia dena. Bai, nire etxea, oaingo ez. Erakutsi duzu lankideok? Hemen. Hau da, nire etxea. Bai, 2 urte da mazkit, hemen bizitzen, eta hau da, Noruegan adibidez, 24 ordu argi egoteala, eta 24 ordu holaxe da. Osea, hor igual izango die, ez dakit, izan lehizke goizeko 3 o atxaldeko 3, igual izate jo. Da hor ikustezu iskin baten ere sue eta oia, eta gero pixka montatze dugu sofa bat bezala, eta eoteko leku babes bat, aterpe bat. Eta hor azpik alden materiala eta gordetze dugu, eta... Montatze dugu, zesan nahi du?
Montatze dugu, furgonetan bizikan jendek, ez? Bai, ze hor, bizilagun asko atzarete ba? Ez, baina, hola, desente jende bizikea, hola, Bai. Ez naiz bakarra, ez. Aha. Eta, hombre, igual hainbeste denboa damakitena, igual azkenen ni izango naiz, baina, bai, jende asko elkartzea, eta bata besten trukok ikasi, eta, bai, holaxe. Ja. Bagara batek esango zizun, ez? Atze ero joera, ez? Bueno. Bizitza normala, bizitza, bueno, tira, Bai. segurua utzi, Bai. eta... Bai, bueno, baina nik azkenen aberastasuna igual gehiago bilatzet, zu ze horri zein zen bilatzei o jakitei, ez? Eta nire bidea hau izan da, eta horrek beste gauz bat asko emateizkit, bai, hizkuntza diferentek ikaste ditut, eta lan diferentek ikasi dute bai, eta, bueno, nahi oaingoz balantzan jartzen maiazu positibo furgonetan bizitzei. Ja. Eta zeure burua aurkitu duzu? Alegia, Bai. geuk ere mendira joan beharko genuke geure burua aurkitzera, edo? Bueno, ja bakoitzek bere bidek eukitzeitu, ez? Bakoitzek, netzako azkenen importantena zuk zure gustoko eitena izanen, seguro zu ze horri bilatuko zehala. Así que igual dio. Eta horretik nik esatet eta jendei animatzeiot ametsak beti sinistu eta segitzea. Ametsak sinistu eta segitzea. Bai, Eta ez eukitzeko hor Zuk ametsetan. asko maite duzun hori egiten ari bazara, aurkituko duzu zeure burua, ez? Bai. Neri pasako zaidana hemen, airean, orduan. Bai. Martxa horretan, ez? Ni oentxe, hemen galdutan etxe pixkat, Bai, ez hau mendian da. Mendiko beste irudi batzuk, tita batean, elurra badator, eskiatzeko irudi batzuk baldauzkagu, hementxe, Bai. Ja elur garaia badator. Bida, hau astunen da gaina. Bai. Eta atzo etorri ginen gu kandantxutik, eta hau da, lehenengo urteko lehenengo egune astunen. Ja, aha. Eta, bueno, biharre area joteko asmo. Ja elurra badago, beraz ja hasiko da, eta bai. mendira joango zara. Bai, han, gure salsa. Nola esan diazu ametsaren kontua? Ametsak sinistu eta seitu imardiela. Ja. Horrekin txegeratuko gara. Bale, ba, oso ondo. Iraitz ezkargain, bere-beretan, eskerrik asko. Bai, eskerrak zuei. Eta momentu agradable ematatik. Ere, saio honetan beti ikasten da zerbait, Beti ikasten da zerbait.